Hori toki dana. Eta hori hori zer moten zentzen jaten eta? Hori hori ordun gari, gariak osten gendunen, eta ostarantzen garau. Harta garau. Harta garau. Harta garau. Bai, bai. Harta garau. Eta holan berdure berdure. Ba, zela barrutzek, zela barrutzek. Eta berdure, bai, nik akabuko orduan sueltu gero, Bai. Sueltu ibiltzen endu zen, eta zela barrutzek, zela barrutzek bos. Bai, bai.